ustez, azken batean, toki bakoitzean proaktibitatea bultzatu behar da, toki hortako aktorek erabakitzeko nolako garapena nahi duten, ez? Eta horrek eskatzen du, eredu horiek, alternatibo horiek edo transizio koherente horiek, toki bakoitzean bertako aktorek definitzea, ez? Azkenean, tendentzia batzu datoz mundutik, globalizazioaren ondorioz, eta orduan, hoien aurrean, toki bakoitzean bizi garenok ez baldin badaukagu jarrera aktibo bat, nolako garapena bultzatu nahi dugun, da gure artean landu garapen eredu hori, tendentzia horiek eramango gaituzte, ez? Orduan, niretzako hor, mezu importantea da, ez dagoela eredu bakar bat, toki bakoitzak berea bilatu behar dula, eta horretarako jarrera, proaktibitatearen jarrera landu behar dela toki bakoitzean, ez? Eta nire ustez horrek, behintzat gutxienez eskatzen du, merkatua zaratago, baita ere, politika propio batzuk, edukitza, batez ere, sarean lan eginez. Igual pixkate bildo horretatik, ez, bertotik eta modu kolektibo batean, ez? Nik uste importantea dela, egotea olako adostasuna zaila da, baina, nola baiteko batetortzea aldaketaren beharraz, ez? Eta aldaketa horrek arri behar dituen onurez. Nik uste badula elementu batzuk gaur egun markatu ezaketenak, transizio hori eta gero etorriko dena, ez? Ingurumen arlokoak adibidez, alba doa proposamen pila bat, ekonomia berdea dela, zirkularra, desazkundearena, errentaren banaketaren ingurukoak ere, sozialagoak eta izan daitezken elementuak. Bode elemento batzuk hor daudenak, aidean, jende asko eta ikuspegi desberdinetatik ekartzen dituenak, eta erabat adostasunezko jarrera bat lortu gabe ere, izan daitekela norabide batzuk jartzea, ez? Ikusten duena da, adibidez elementu horiek, ez? Ingurumena eta errentaren banaketaren disparekotasunen moteltze bat izan behar direla elementu oinarrizkoetako batzuk, ez? Osea, berdintasuna eta naturaren mugekiko errespetua, ez? Horren inguruan, eta bai, zuzaten duzuna, ez? Bertotik eta jarrera kolektibo baten baitan. Ezken batean politikak ere planteatzen dituen, politikak adierazten dute jarrera politiko bat, ez? Eta enpresen barruan ere, ez? Pizkate, enpresa barruan ere, azken finean, agente desberdinek, bai kapitalaren jabeak, bai zuzendaritza taldeek, bai langileek, beharko dituzte adostasun batzuk, egoera komplexu, ziurgabe, globalizatu honetan, beste forma zuzenagoak, justuagoak, eramangarriago batzuk garatzeko. Zurekin ados nago, ez? Hortan, Elena, azkenean dauden bi erronka garrantzitsu da, azkenean dira berdintasuna edo inklusioa, ikusten da azkeneko geure lurraldeari begiratzen baldin badiogu ere, azkeneko krisialdian desberdintasunak eta areagotu egin direla, orduan gure beti Euskadiko eredua izan dena edo baita eredu inklusibo bat izan dena epe luzera mantendu nahi badugu, gai hori erronka garrantzitsua da, ez? Eta gero bestalde ingurumenarena, ez? Ingurumenaren zaintza datozen generazioentzako ingurumen sano bat, baldintza honetan eukitzea eta sostengarri izango dena denentzako oso garrantzitsua delako, ez? Eta baita ere ados nago konsensuak lortzea zaila dela, ez? Baina bai gutxi bide zabal baten adostasun minimo batzuk behar dira. Baita ere igual alderdi desberdinen artean eta hainbat erronka eta egiturazkoak dira. Eta bestela legealdi baten hasten dituzu eta hurrengoan igual guztiz aldatzeko arriskoa eduki dezakete, ez? Orduan ikuste baita adostasun horiek pluralidade bat jaso behar dutela, ikusteko moduetan epe luzeko apustuak izateko, ez? Eta ziurazki alderdiek, baino gehiago hori bultzatu beharko da beste dinamika batzuetatik, ez? Alderdien arteko adostasunak, hori, benetan zailak dira, azken batean hauteskundeek eta dena baldintzatzen dutelako, baina ikuste dut, egon daitekela
egitura ekonomikoa, egitura sozialan, herri mugimenduetan, bestelako eskaera eta behar batzuk mai gainean jartzea, eta azken batean horrek ere mugituko ditu gero politika mailan eta hartu beharreko akordio minimoiek, ezta? Nik uste tola funtzionatu behar dela. Demokrazia bat betik eginda eta alderdiek horretarako bat tresna bat izango direnak, ez? Piskat benetan dagoen zen zibilitate eta ikuspegi orokor guzti horiek bideratzeko tresna dira azken finean, ez? Ongizate estatuaren inguruan batzutan sortzen diren beldur eta alarma horiek nire ustez oso interesatuak dira. Ni benetan kezkatuta egongo nintzateke, benetan ongizate estatua arriskuan egongo balitz. Horrek esan nahi du ekonomia dagoela arriskuan. Zer da ongizate estatua? Ongizate estatua azken finean da tresna bat banaketarako eta ekonomiaren bideratze egonkorrago bat ahalbidetzeko. Ekonomiak ez badu funtzionatzen, ez badugu ezer produzitzen, ez badugu aberastasunik sortzen eta abar, orduan egongo litzateke arriskuan ongizate estatua. Bestela ere, ekonomiak aurrera badarrai, aberastasuna sortzen ari bagara, ongizate estatua zei izango da, aberastasuna banatzeko tresna bat. Azken finean, prestazio sozialak, aberastasuna banatzeko tresna dira, edo zerbitzu sozialak ere, sanitatea, hezkuntza eta olakoak. Orduan, aberastasuna sortzen ari bada, oinarri bat dago ongizate estatua mantentzeko. Kontua da, nola ari den banatzen sortzen ari den aberastasun berri hori, ez? Aberastasunaren banaketa gero eta disparekoagoa baldin bada, eta lan errentei dagokiena tartaren barruan, zati txikiago baldin bada, arazo bat egon daiteke. Ongizate estatua errenta, lan errenten bizkar finantziatzen baldin bada soilik. Orduan, pentsatu beharko genuke beste termino batzuetan. Aberastasuna sortzen ari da. Bana dezagun aberastasun hori modu egokian, ongizate estatuak behar dituen finantziazioak eta baliabideak hor egon daitezen, ez? Orduan, egia da, galderan planteatzen zena pixkat, orain arteko terminoetan, hombre, orain arteko terminoak, gaur egungo terminoak ez dira duela 50 urtekoak, mundu gerraren ostean ongizate estatuaren oinarria jarri zirenean, finantziazioa askoz ere berdinkideagoa zen, kapital errentak, patrimonio handiek, ekarpen handiago egin zuten, hori guztia deskafeinatu egin da azkeneko urteetan, eta orain, langileen errentak dira ongizate estatuan euskarri nagusia, hombre, ba igual, berplanteatu beharko genuke ongizate estatuaren finantziazioa errenta guztiak, aberastasun guztiak, arretezaten oinarritzat, ez? Nik uste dut, aberastasuna badago, dirua badago, kontua nola banatzen den diru hori, eramangarri egiteko guztia. Eta ziur ezki enplegua ere berplanteatu behar da, nik uste dut enplegua sortu behar dela, enplegua banatu behar dena, lana ere banatu behar den bezala, baina baita ere aberastasuna, kontzentrazio azkor eta gehiegizko horri muga batzu jarri beharko zaizkio. Bi arrazoen gati, nire ustez, bata, kohesio soziala, jende guztiak behar du minimo batzuk sozialki, gizarteko partaide izateko eta sentitzeko, eta beste alde batetik, hazkunde edo bilakaera ekonomiko bat ziurtatzeko. Eta diru hori, jendeari banatzen baldin bazaio, diru hori gastatuko da ekonomia errealean. Diru hori ez bada banatzen nun geratzen da. Merkatu finantziarioetan hor, bueltaka, ezer ekoizten ez den merkatu horietan. Nik uste bi elementuak, soziala eta ekonomikoa, biek eraman behar gaituzte ongizate estatuaren defentsa da. Nik bai uste dut gaur egun ongizate estatua dagoela zutabe ezain sendoaren gainean, ez? Zergaitik bazkenean bi tensio daudelako aberastasun hori sortzeko garaian, ez? Alde batetik zahartze prozesuek eragin badaukate gastu sozialen handitzean eta pertsona horiek biztanleria aktiboaren partean ez egotean, horiek ez daude aberastasun horren sorreraren partean, orduan hori tensio bat sortzen ari da gure gizarte ongizatearen etorkizunean, eta bestalde gero krisi ekonomikoak beraiek, ez? Azkenean krisietan langabezi tasak asko handitzen dira, eta orduan horren ondorioz bai da beste tensio bat sortzen da, ez? Behar sozialak areagoak dira, eta bar. Orduan horrek, nik uste, ados nago sortzen denaren birbanaketa hori ondo landu behar dela,
baina sortze horretan ere, balioa sortze horretan, ba, bizutabe horiek, ba, pixka gure ongizate maila, ba, kolokan jarri dezakete datozen urteetara begira, ez? Orduan ikor ikusteten ardatz nagusi bat, horri aurre egiteko da enplegua sortzea, osea, enplegarritasuna, eta gero bestalde ikusten dut baita ere horretan bertan ere berrikuntza bultzatu beharra, ez? Esate baterako, ba, adibidez, ba, enpresen aldetikan, enpresen estrategietan, enpresa beraien negozioa edo errentagarritasuna eta bar bilatzea zaratago bere balioetan lurraldearen garapena eta gizarte beharrei erantzuteko konpromisoa baldin badago, eta hor hemen adibide asko uki ditugu Euskadiko ekonomian, hainbat eta hainbat enpresenak konpromiso hori oso serio uki dutenak, balore hori asko lantzen baldin bada, horrek berak behar sozial askori erantzuten die baita ere, ez? Orduan hor dago, nik uste, baita ere, bere horretan evoluzionatzen utzi beharrean, baita ere, reflexio baten beharra, ongizate ereduari buruz, zein izango den gaurko eta etorkizuneko Euskadiren ongizate eredua, ez? Nik uste, orain arte duki dugunak funtzionatu digu, euki ditugu hainbat elementu, baina gauzak asko aldatzen dira, zartze prozesuek eta bat bere eragina badaukate, eta orduan arrisku bat ikusten diot baita ere, horri buruz reflexio serio bat ez egin eta neurri batzuk ez hartzeari eta prozesua beraiek aukera berriak sortzen dituzte, bai jarduera ekonomiko berriak sortzeko, ba, pentsatu ze jarduera izan daitezkeen, horretarako ze nola prestatu behar dugun pertsonak, ze gauza berri sortu ditzakegun. Orduan, iruditzen zait, hor aukerak ere badaudela eta hoiei buruz pentsatu eta erantzun egin beharko geniekela, Bueno, ikustu, pizkate, sartze prozesuarekin eta langabeziarekin eta kontua da badagoela lan eskua, ez? Ez daudela da enplegu aukerak. Ez da berez, ez dagoela oinarri bat jendeak lan egin dezan eta soldata bat jasotzeko, gara, enplegu aukerak ez dira sortzen horretarako, ez? Zergatik ez dira sortzen enplegu aukerak, ba, ziurezki sortzen dena beraztasuna ez delako bertan inbertitzen, ekonomia errealean, inbertitzen da beste gauza batzuetan. Zer zuk aipatu osoan txebertan, ezke beharrak badaude. Hirugarren adineko multzo handi horretan, beharrak izugarriak dira, zaintzaren alorrean, beharrak badaude, zerbitzu berriak dira. Zer esanik ez, ingurumenarekin zer ikusia dezaketen, ba, zerbitzu berriak, ez berziklapen, aprobetxamendu, badaude, eremuak, enpleguak sortzeko. Datzen da, dirua, ez dela horra bideratzen. Taldi berean baduzkagu beharrak, baduzkagu lan eskua, jende prestagoena lan egiteko, eta ez da enplegua sortzen dirua, nazioarteko merkatuetara, bat ez da, merkatu finantzioetara, joaten ari zaigulako, ez? Horrek sortzen du kezka, egia da sortzen duela kezka, ez? Eta ongizate estatuaren inguruan, kezkan dientako bat hori da, ez? Mozkinak, nola lortu mozkinak berton geratzea eta beraz bertoko ekonomia elikatzea. Gero horrek ere zerga bilketan ondorioak eduki ditzan eta zerga bilketaren bitartez zerbitzu eta prestazio publikoetan, ez? Ora, bueno, estela errazta argi da, ez? Konplexua dela seguru baietz. Aukerak ekartzen dituela, aukerak eta arazoak, baina horren inguruan hausnarketa bat behar da, ez? Osea, ezin dena egin ere da planteatu olako hainbat ahots oso neoliberal ultretatik planteatzen den moduan hau dez egingo da eta bakoitzak egin dezala alduena, ez, hombre, hori era bat insolidarioa eta gainera ez da erreala eta gainera oso arriskutsua zeraman gaitzake polarizazio gehikor batera eta gizarte barruan enfrentamendu batera eta euskal honoraino eraman gaitzake nolako zerbait, ez. Nik uste dut interesatzen zaigu gizartea kohesionatuta egotea eta baldintza minimo batzuk denok lasai eta ziurtasun minimo batean bizi gaitezen, ez? Ba, hor adierazi duzun elementu horietako batean, ez? Ba, dirua zertara dihoa, ez? Ba, azkenean espekulaziora, merkatu finantzatiotara edo benetan ba, balioa eta aberastasuna sortzea, ba, giza ongizaterako, ba, hor dago pixkat daukagun konpromisoa benetan eraldaketarekin, lurraldearen garapenarekin eta bar, ez? Orduan ikusten dut balore horiek, konpromiso horiek lantzeak lagundu dezakela baita ere, ba, bueno, diru iturri horiek zertarako erabiltzen diren lurraldean, ez? Ziurazki, ba, beste enpresa batzuetatik ere gauza ikasi behar dira,
takipez, enpresa kooperatiboak edo ekonomia sozialeko enpresek zentzu horretan badauzkate barne konpromisoak bueno, beste modu batean lantzeko esperientzia bat, igual sektore publikora ere ekarri behar dena, beraz, imaginazio pizkat beharko dugu, ez? Lortzeko, ba, benetan, planteamendu kolektibo, zabal, solidario batean, baina aldi berean ere efizientea eta eraginkorra, ez? Baliabideak, dauden baliabideak ondo aprobetsatzeko, eta horrek azken finean legitimazio ematen diolako ere, ongizate estatuari, ez? Gaur egun, baneko kolokan dagoena zentzu askotan, ez? Da, ondo funtzionatzen duen sektore publiko gastu sozial bat, ez? Bueno, nik uste dut herrialde txikia izateak baditula bere abantailak, ez? Gaur egun gauden garapen ereduan bazkenean ezagutza eta gauza berriak sortzeko gaitasuna dira gako importante bat, ez? Eta ordua ezagutzak ere bai eskatzen du askotan besteekin lan egitea, lankidetza eta lankidetzarako konfiantza harremanak lantzea, besteekin sareetan lan egitea. Nola oso garrantzitsua denez, hor gertutasunak, txikiak izateak, hainbat malgutasun ematen du, ez? Gauza berriak sortzeko, elkarrekin partikatzeko. Eta nahiz da askotan iruditze zaigun, hemen kolaboratzen duguna, baino gehiago kolaboratu behar genukela elkarrekin, ez? Kanpoan eta gure historia kontatzen ditugunean, beti esaten dute, pixkat inbidia ematen dula, zenbatera ze kolaborazioko kultura dagoen igual hemen ere bai, ez? Nik uste dut hor txikia izateak, dauzkala hainbat abantaila, ez? Hombre, gero desabantailak ere bai, txikia izatean nahi baldin badugu, guk sortzen dugun balioiek edo sortzen ditugun zerbitzu eta produktuak saldu ahal izatea, merkatu oso txikia da, orduan irekiak egon behar dugu mundura, ez? Eta bueno, baina horrek irekitasun horre gero abantaila asko ekartzen dizkigure, bai? Orduan irekiak egotea, egotera, behartuak egotea, nik uste gero baita ere berrikuntzarako, gauza berriak ireko oso positiboa dela ere bai, ez? Orduan nik abantaila gehiago ikusten dizkiot, ez? Desabantailak baino. Naiz eta bueno, eskatzen duen baita ere, bueno, modu irekian lan aitea, kanpoarekin eta besteekin. Bai, guzti zaduz, Alde batetik, txikia izate hori ere ez dakit, ezin puntuta ino txikia garen, ez? Guk ere pixka daukagu txiki izatearen konplejoa, baina badaude estatuak, baina asko zera handiagoak ez direnak, ez? Finlandia batek, adibidez, 5 milioi dauzka, Euskal Herri batek 3 milioi, hain urrun ere ez gaude, ez? Taina, nire uste, tamaino nahiko egokia da, antzuzen ez, zuk planteatzen dituzun elementu egantik, ez? Nolabait, konfiantza ezagutza markurako, nahiko dimentsio aproposa dela iruditzen zait, ez? Gutxi gora bera, geografikoki ere eremua, ez da zabala, harremanak egiteko, inkluso fizikoki ere erreza da, eta gero, konpartitzen dugu kultura eman komun bat gauza askotan, ez? Dauzkagu gure balore propioak, kulturalak, eta baita ere kultura produktiboan, eta elementu askotan, eta defenditu beharko genituzkera eta zaindu beharko ditugunak, ez? Nik uste dut horrek ematen diguna abantaila hori ez badugu zaintzen, berrikuntzaren kultura, adostasunaren kultura, kooperazioarena, oso gureak izan diren balio horiek, egoera desegokiagoan egongo ginetekela nazioarteko panorama lehiakor honetan. Horrek momentu honetan, ezagutzaren ekonomian, berrikuntzaren ekonomian, oso balio importantetzat hartzen du edo nork, ez? Hori mantendu behar dugu, hori sustatu behar dugu. Eta aldi berean ere, irekiak egon behar dugu, alde batetik, osasuntsua delako munduan horako ikuspegi irekiak eukitea, eta ez itxiak, ikuspegi irekiak, eta gero, karo, hildo berean ezagutzarako, berrikuntzarako munduan zer egiten ari den, nola egiten ari den jakitea, funtsezkoa da. Jakin behar dugu, eta ekarpenak egin, eta jaso be bai, ez? Eta baita ere, gure merkatuak nazioartean bilatu beharko ditugulako hainbat produktu enkazuan, ez? Hori, bai, merkatu txikia izango gara, 3 milioikoa. Eta zenbait produkturen zako, merkatu dimentsio optimoa handiagoa izan behar du. Bueno, kaso horietan, noski gaur egun, nik uste dut, merkatua ja ez dela muga bat, ez? Ez dela muga bat, bintzat gure kasuan. Beraz, nik irekitasun hori ikusten dut bi alorretan, ez? Harreman komertzialetan, eta baita ere, harreman zientifiko-teknologikoetan, edo, ez?
Eta gero finantziarioak daude, arman finantziarioak, eta hor, bueno, gero itzen godu horri buruz, mehanik uste dut horre ere dagoena daukagu, baina hor bai, nire ustez, muga batzu jarri beharko zaizkio, ez Euskal Herritik, diot oro armundu mailan, ez? Bestela ere, arman finantziarioak behar ditugu, eta hor daude, baina kontrolpean euki beharreko aldagaia da nirentzako merkatu finantziarioena eta produktu finantziarioen globalizazioena momentu honetan, ez? Printzipioz, zenbakiei ez ditelako beldur, ez? Nik uste zenbakiak onbar dutera, eta gauza batzu kontabilizatu behar dira. Ezin duzu hitz egin errentari buruz, zenbakiak aipatu gabe, errenta banaketari buruz, produktu finantziari buruz, enpresen balantze bati buruz. Zenbakiak hor daude, baina egia da, zenbakiak eta zenbatu daitezken gauzak ez direla herrialde baten garapena definitzen duten elementu soilak. Badaude beste batzuk ere, ez? Gainera, egia da, zenbakien bidez kontabilizatu daitekena ere, ba, kasu askotan, kanpoan uzten ditu oso importantea diren elementuak, ez? Eta, bueno, adibidez, ekonomia feministatik behin da berri aipatzen dena. Kanpoan geratzen da, ba, etxe barruko lanaren fruituak eta produktuak eta zerbitzuak diren guztiak, ez? Hoi ez dira kontabilizatzen. Baina, aldi berean, herrialde baten garapenean, pertsonen garapenean, zehazanik ez, funtsezkoak diren elementuak dira, ez? Edo berdin ere, beste arazo importante bat dago kontabilizatzeko orduan, naturari, ingurumenari egiten zaizkion kalteak. Nola neurtzen da hori? Bada elementu batzuk, gizartearen ikuspegi ekonomikotik zartu behar direnak, baina kontabilizatzeko zailak direnak. Jarri ditut biolan, argienak, gero badaude baita ere, botere harremanetatik etorri daitezkenak, balioetatik, pixkat espiritualagoak izan daitezken beste elementu batzuk garapenarekin sortuta daudenak. Orduan, galderari entzuten pixkan nahikoa da, noski ez dela nahikoa. Beharrezkoak, bai. Zaini guztu kontabilizazio parte hori, beharrezkoa da. Kontabilizatzen ez diren gauza batzuk, baina erraz zenbakietan bihur daitezkenak, adibidez, etxeko lanak edo estimazio batzuk ingurumen kalten inguruan, estimazioak izan behar daiteke beti ere, agian sartu beharko lirateke eskema orokorrean. Eta gero beste batzuk, inoiz kontabilizatu ezingo direnak, ere kontuan hartu behar da herrialde baten garapenari buruz hitz egiten denean, ez? Zoriontasunarekin zerikusia daukatenak, eta baita ere gatazkarekin zerikusia daukatenak, ez? Botere harremanekin. Azken batean guzti horrek ere definitzen duelako herri baten osasun zentzu integral batean, ez? Bai, ados, ez? Zure ikuspuntuarekin pixkat, nik usteet, hainbat gauza neurtu daitezke eta ona da neurtzea, ze horrela ikusten dezu nola izeran bilakatzen, gai horietan eta bar, baina beste hainbat gauza oso zaila da neurtzea, kompromisoa, balioa, kultura, identitateko gauza, oso zaila da zenbakitan jartzea, baina baita ere, gero hainbat eta hainbat elementu daude, batzuk zeuka aipatu dituzunak, garapenean garbi eragiten dutenak, ez? Nik usteet, aldatu behar dena da askotan, balore ematen zaio bakarrik zenbakiari. Orduan, bai kulturalki saiatu behar dugu neurtzen ez den horri ere bere balore ematen. Intangiblea den horri ere bere balore ematen, ez? Eta esate baterako, banik gure ekonomian ikusten dedan gai bat, horrekin lotura daukana adibide bezala jartzeko da, hemen oinarria industria izan da, ikutzen dena, ez, makinak, eta bar, hor dauzkagu sendotasun asko. Eta orduan gero, berrikuntzaz, aritu geraren ere, berrikuntza teknologikoa da garbiena ikusten dena, ez? Zezuk hor ikusten duzu, teknologian zer dan aldatu dena, fizikoki ikusten duzu. Baina badaude beste hainbat berrikuntza, teknologikoak ez direnak, antolaketari lotua daudenak, enpresen antolaketako eredu berriak, edo langileen parte hartzea enpresan, edo badaude beste hainbat berrikuntza, ez diren hain tangibleak, eta askotan gure programetan, gure garapenetan, baloratzea gehiago kostatzen zaigunak. Ez delako ikusten, ez delako ikutzen, ez? Orduan, nik uste bai landu behar degula kulturalki elementu bat, gure kulturan da oso tangiblearen kultura, izan da industria, burdina, metala, ikutzen dianak dira, ez? Hori dago gure eskemetan, gure atmosferan esango genuken, ez? Hori ikutzen ez degun hori baloratzea,
Eta hor du, neurtzen ez degun hori baloratze askotan gehiago kostatzen zaigu. Hain ikustet hori kulturan sartu behar degula, ba, berrikuntza soziala eta horiek, ba, oso garrantzitsua dira gaur egun, eta askotan ez ditugu behar adina baloratzen. Ez? Hor du, ba, bueno, hor ikuste pixkat erronka. Baita, eta gila da, azkeneko hamarkadetan, ekonomiaren ikuspegi dominanteak edo guzti hauek baztertu ditu dela. Ahots hauek berri etorri dira pixkat. Antolaketa industrialaren mundutik, enpresaren teoria berrien mundutik, erregio garapenaren teorietatik, baina ez ba, mainstream edo horretatik, ez? Alde batera utzi da, ekonomiaren beste balore ukiezin hauek eta beste elementu hauek, orda, hombre, gustu dut hor, aldarrikapen batean behar dela zentzu horretan, ez? Ekonomia, itzul dezagun ekonomia, benetan ikuspegi oroko horreta zabalago horretara, ez da? Hori da, bai. Bueno, ba, bueno, protekzionismoa, ez? Nik uste azkenean ikuspegi desberdinetatik landu daitekeela, ez? Bat litzateke bazkenean ba, produktu eta zerbitzuen beraien protekzionismoa, ez? Ba, orain estatu batuetako ba, Trumpekin ba, gertatzen ari den ba, fenomeno hau, ez? Nik uste hau atzera pauso garbia dela herrialdeen garapenerako eta honi ba, bueno, aurre egin behar zaiola, ez? Ez dakit nula eta nondik, baina bueno, nik hori ez dut ondo, erute zait horri huelta eman behar zaiola. Eta gero bestalde da pertsonena, ez? Pertsonen mugikortasunerako badauden zailtasunak, ez? Nik uste, herrialde garatuen artean, beraien arteko mugikortasunerako ba, erraztasun handiak daude, baino ba, garatu eta garapen bidean dauden herrialdeen artean, ba, askoz ere muga handiagoa jartzen ditugu, ez? Eta hori ba, pertsonen eta giza garapenaren guztiz kontradijoan fenomeno bada, ikusi besterik ez dago, ba, errefuxiatuen munduan gertatzen ari diren miseria guztiak eta insolidaridade guztiak, eta nik uste ba, mundu solidario batean ba, hoiek injustizi oso garbiak direla eta hoiei aurre egin behar zaiela. Hor ere bai, herrialde garatuetan ba, garapen bidean daudenekiko askoz ere irekitasun handiagoarekin eta solidaridadeko oinarria handiagoarekin lan egin beharko gendukela. Nik ere pixkat protekzionismoen inguruan hitz egiten denean, behatu behar da globalizazioak azken finean, erritmo desberdinak euki dituela, merkataritzaren nazioarteko tze prozesua eta bueno, izara globala edo iristeraino izan daba lehen egotik hasi diren globalizazioen barruan lehenengo fenomenetako bat, ez? Gero etorri izan, bueno, ja da, produkzioarena eta finantziazioarenarekin batera, finantziazioak estanda egin du eta ia dena beren hartu eta pertsonena beranduago dator, baina badator. Eta horrek kontraesana jartzen ditu agerian, nun eta mundu aurreratu bat ditzen den horretan, ez? Osea, onuntza etorri ez den bitartean ez da egon elementu hori mai gainean, ez? Nik uste dut hor, globalizazioa argita garbi bideratua izan dela mendebaldeko ekonomia handien interesen arabera, Estatu Batuak, Europak eta bereziki, bueno, ba, enpresa transnazionala handiak izan dituzte interesengatik, eta momentu honetan, na, bueno, badiduri zenbait herrietan dauden barne krisi eta barne arazoen ondorioz, horri muga bat jarri nahi zaiola, ez? Eta bon, erabiltzen da, adibidez, ba, pertsonen mugikortasuna dena, erabiltzen da modu zital batean globalizazioen aurka egiteko. Ez? Ustez askoz ere, nabarmenagoa da globalizazio finantziarioak ekonomia guztiei, baina aurreratu ere egin digun minak pertsone mugimenduak baino. Hau da, aberastasuna sortzen ari da, eta aberastasun hori ez toa herrietara, ez da geratzen herrietan, ez? Gero eta gehiago, hori, munduko mailako kasino erraldoi horretan dago, ez? Osea, ezer sortu gabe dirua sortzeko erabiliz, ez? Eta nahi, karo, zergatik ez gara sartzen globalizazio horrekin, dinot, poterean daudenak, ez? Edo globalizazioa moteldu nahi dutena hotxauek, ez? Zergatik ez dugu jartzen, haber, nun dago benetako arazoa? Pertsonen mugimenduan dago? Edo, agian, kapitalari utzi beharko litzaioke benetan aukera errealak dituen lurraldetara jotzen. Afrika batean, garapenerako inbertsioak egiteko bidea egon behar du, eta beharra dago. Hasi, edateko uretatik, energia, azpiegiturak, enpresak, eta zergatik ez doa kapitala holako lurralde batera.
ba, merkatu finantzerioetan askoz gehiago irabazten duelako. Hori da benetako perbertsioa, ez? Orduan, bultzatu ditzagun sakoneko konponbideak. Herrialdeek euren garapenean aurrera egin dezaten. Horrela ere, garapen bidean doden herrialdetatik, garapenean gauden herrialdetarako fluxu hori moteltzeko. Osa, azken batean migrazioa ematen du lujo bat dela. Aber, migranteak ziurazken nahiago duela bere lurraldean geratu, baina horretarako baldintzak egon behar dira, ez? Orduan, bueno, nire ustez, komplexua da, egia da, globalizazioa, gutxienez, olako momentu batek, globalizazioari buelta bat emateko balio baldin badu, izan dadila, baina ez zentzu murrizkorrenean, ezin gara historiaren kontra joan, ezin dugu atzera egin. Egin behar dugu aurrera, baina oinarri justu hau batzuk ezarriz, ez da. Bo, arazoan, nik uste dut gaur egun daukagun hezkuntza sistema duela 30 urte genukana, baina hobea dela. Kontua da, batzutan, desorekatua ere badela. Garrantzia handia ematen zaio, adibidez, prestakuntza tekniko, merkatuari begirako, edo merkatuaren beharrei begirako prestakuntza tekniko batzu egitea, igual, ahaztu egiten dira, oinarrizko kompetentzia direnak, oinarrizko gaitasunak, munduan egoteko funtsezkoak direnak, bai teknikoki jarduten duzunean, bai pertsona moduan jarduten duzunean, bai kolektiboan jarduten duzunean, ez? Eta nik uste dut, igual hori galdu da pixka bat, galdu da alderdi oinarrizkoa, oza, badibidez, ulertzearena, entzutearena, ikuspegi kritiko bat izatearena, aztertu alizatea, bai testu bat, bai entzunezko elkarrizketa bat, pixkat oinarri horiek, ez? Logikak, ez dira lantzen, gauza asko, segida baten atzean ikasten dira, eta ez logikak, harremanak, eta gero eskatzen zaigu berritzaile izatea, saretan ebiltzea, lehauzak lotzea berritzaile izateko, baina irakaskuntza sistemak hori ahuldu egin du, ez? Horren ikustu falta direla, ulermen gaitasunak ahuldu batea direla eta logikak. Logikak azken finean dira kontzeptu, ideia eta baiespen eta ezespen arteko harremanak Nikola ulertzen du. Testu horrek balio du matematikarako, baina balio du ere testu bat irakurtzeko eta elkarrizketa bat izateko. Horren nik hori ikusten dute, bueno, pixkate gabezia momentu honetan, ez? Nik igual hor erantzinko nuke baita ere, nik uste momentu honetan hezkuntzak, bai unibertsitateak, bai eskolek eta bar, konektatu egon behar dutela errealitateko esperientziei, ez? Irutze zait, ikaste prozesu hortan teoria, kontzeptuak, bizio kritiko hori erronka errealei lotuta egon behar dutela, ez? Orduan, horretarako, unibertsitate eta eskola berak askoz ere lankidetza estuagoa garatu behar duen eretzako sistemako gainontzeko aktorekin, ez? Ba, aktore sozialekin, enpresekin, gobernuekin, eta bar. Eta netzako horrek eskatzen du evoluzio bat o bultzada bat ematea prestakuntza dualari. Nik uste dut prestakuntza dualen esaten ari geran bezala ezagutzaren ekonomian enpresek beraien artean lankidetza bultzatu behar duela, edo enpresa eta gobernuen artean lana lankidetzan egin behar dela, edo agente desberdinen arteko lankidetza hori bultzatu behar degula, pentsatzen dut hezkuntzan bereziki, ez? Bai unibertsitatean eta bai eskoletan, esate baterako, ez? Ikerketaren munduan, nik pixkatuan orkestra nagola, iruditzen zait, unibertsitatean egiten dugun ikerketak balio asko erantzi dezakela, gizarteko erronka konkretuei erantzuteko lan egiten baldin badugu, ez? Ezagutza berria bai sortu ikerketaren bidez, baina bueno, ze problemai erantzuteko, ze erronkei erantzuteko. Eta hori, aktorekin beraiekin, gobernuekin, enpresekin, erakunde sozialekin lan egiten baldin badugu, ikerketa hori txertatugoa egongo da bezala daukagun beharrei erantzuteko, ez? Orduanik hori pixkat hori botatzen dut, igual hezkuntza sisteman faltan bultzada bat, lan egiteko gehiago besteekin. Eta orduan, badaude lanbideziketan adibidez, Euskadin aurrera pausa handiak eman dira prestakuntza dualean, irutze zai, jo beste hezkuntzako beste alorretan, bai eskolan, ikastetxetan, eta bai unibertsitatean, jo, ikaragarrizko aukerak irekitzen direla, gehiago lan egiten baldin bada esperientzia errealetatik ikasiz ere bai, ez? Konexio horretan. Hor, jo, irutze zai,
izugarrizko aukera euskagula. Hor, lehen komentatu egun bestera galdera batekin oso lotuta dago, ekonomia txikia izateak, ez, herrialde txikia izateak abantaila pila bat emateizkigu hori iteko. Ez, ordu hor salto bat, badaude iniziatiba batzuk eta idea pausok ematen. Nik uste hor bultzada bat emateak horri, jo, asko lagunduko lukela gure etorkizunean. Eta gure bezalako ekonomia batean, izan dugula kultura hori be bai, ez? Pixkat hezkuntza eta enpresak, industriak kasuan lotua egotearenat. Eta behar ditugula tresnak, oza, pixkat ezko eztabaida horren egon delako kalean. Guk behar ditugu ere gure autogobernuan aurrera egin behar dago, soberanian aurrera egin behar dugu eta zentzu horretan baita ere hezkuntza oso baldintzatuta dago estatu mailan, mintzat Euskal Herrian dagoenarekiko, eta askoz ere motelago doa gai hauetan adibidez, ez? Orduan hor ere nik uste dut Euskal Herritik eta Euskal Herrirako hausnarketa bat egin behar dugula, ez da? Azken finean, hezkuntza esaten dugunean da gure oraina eta etorkizuna, ez? Bai maila pertsonalean, maila sozialean eta maila ekonomikoan. Orduan, benetan garrantzi handiko elementu bat da, ez? Bai, guztiz ados, hezkuntza eske garapenerako pertsonen prestakuntza eta gaitasunak lantzea da ardatz eske nagusina, esango nuke nik. Orduan, bai, hori hor bultzada bat ematea, jo, garrantzitsua litzateke.